Urtero bezala, Zumardi elkarteak, Zumarragako udalak, antolatuta Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarraren laguntza eta guzti. Eguraldiak ala behartuta, udaberri giro betea esango diogu, Zelai Arizti aretoan elkartu gara aurten ere, eta 6 bikote ikusiko ditugu txapelketan, txapela, zapia, garaikurrak eta 350 euro irabazteko lehian. Bigarren bikoteak, garaikurrak eta 300 euro jasoko ditu, eta hirugarrenek 275 euro. Lasai eseizten zeaten bitartean, inok mugikorra soinuarekin edo piztuta baldin baduka favorez, soinua kendu edo hegaldi moduan jartzeko eskatuko dizuegu. 6 dantzari bikote ikusiko ditugula azaldu harren, holtzan honek aurrera egin dezan bada jende gehiago ere parte hartuko duena, zuen eskubitik ezkerrera hasita mahaian dauzkazue, epaile arituko diren, Arantxa Garin, Antxon Mendizabal eta Idoia Besada, eta idazkari lanetan Esti Iturria jardungo da, eta dantza egiteko musika ere behar izaten denez, Fandango Antxinako ama txistulari taldeak joko du, Betanzosen Kilian fandangoa izango da entzungo duguna, eta Zumarragako Trikitixako Kepa eta Kenare Urteagak joko dute harina-harina. Epaibileek ondoko irizpideen arabera emango dute puntuazioa. Pausoak, besoak, espazioko mugimendua, alderdi artistikoa, melodia erritmoa eta inori opa ez dizkiogun akatsak ere kontuan hartuko mendituzten. Eta ezer baino lehen, bikoteak aurkeztea izango dugu onena, Pina pauso ingo ditu, aurkezpenean bikote bakoitzak, guk beraien izena bizenak eta jatorria aipatuko dizkizuegu, eta sartu daitezela, oholtzara favorez. Zozketan lehenengo tokatu zaion bikotea Azpeititik etorri dira, Ego Aizpuru eta Izaro Arandia. Beraien bigarren pausoa egiten ari dira, Katerina Artola Oiartzuarra eta Iker Belintxon, Lezokoa. Hirugarren bikotea Azpeititik etorritako hau ere Jone Arriaran eta German Aramuru. Laugarren lekuan dantza ingo duten Lezoko Maren Galbezek eta Gorka Granadok, Sopelako Abera.
bosgarren bikotea Azpeitiarra da, Alaia Amubieta eta Amets Amubieta. Eta zozkerak 6. lekuan jarri ditu, Laura Bastida eta Ekain Uzkul, Azpeitiarrak hauek ere. Eta lehenengo bikotea aurkeztuko dugu zozketak erabakitako ordenan, datozela Oholtzara, Azpeititik, Hegoa, Aizpuru eta Izaro Arandia. kontatzen hasi bazereten, konturatuko zineten, 8 pausoko fandangoa eta 8 pausoko arina egin dituztela lehenengo bikoteko kideek, konprobatu nahi baduzue,
Hala tokatuko zaie urrengo guztiei ere, haiek papelei bueltak eman da gero, bigarren bikotea teloiatzen ezkutatuta dago sartzeko prest, eta orain eta hementxe zuekin Katerin Artola Oiartzuarra eta Iker Belintxon, Lezokoa. Hirugarren bikotea Jone Arriaran eta German Aranburu, Azpeitiarrak.
laugarrenak ere prest daude beraien lanari ekiteko. Fandangoa txiskularien eskutik, harina treketixa erritmo herrikoiari segiz. Badatoz, Marin Galvez, Lezokoan, eta Gorka Granado, Sopeloztarra. lehian, beraz, pasa dira birenak, eta Bizkaia eta Gipuzkoa ekialdetik berriz Gipuzkoa erdialdera Urola Errekan bera joan da. Bosgarren bikotea Azpeititik dator, Alaia Amubieta eta Amets Amubieta.
zuzeneko goraberak osondo moldatzen dakin Plazandre eta Plazagizon kuadrilla etorri zaigu gaur Zumarrara. Oholtzan ikusi dugu Azpeitiarrak, Oiartzun, Lezo eta Sopelakoak ere bai. Eta aitortza egin beharko diogu Azpeitiarriei, izokinak balia bezala errekan gora Zapok kuadrilla eharra ekarri digute gaur Zumarrako festak alaitzeko. Eta Azpeitikoa da hain zuzen ere, gaurko txapelketa hontan parte hartuko duen 6. bikotea ere. Datozela beraz, Laura Bastida eta Ekain Uzkudun. Lehiak eman beharrekoak, baina puntu batuketak ez, orduan puntuak batzen hasi aurretik txalo bero bat eskeratu nahiko nizueke bai Antxinako ama txistulari taldeko entzat, bai Zumarrako trikitixaren zat, eta bai hiru epaile eta idazkariaren zat. Eta holtzan falta zaigu azkeneko talde bat ikusteko irrintzi dantza taldeko kideek, Olatz Salvadorrek sortutako izen bereko kantan oinarrituta lokarriak eskainiko digutelako orain.
diegu mesedez oholtzara irtetzeko, bai Zumarragako udaleko ordezkariei, bai Zumardiko kideei. Eta dantzari ere baraezpada gertu xamar egoteko batzuk gogoraratuko dizkizu zein diren hemen oholtzan emango diren hirusariak. Hirugarren bikoteak 275 euro eta garaikurra jasoko ditu, bigarrenak 300 euro eta garaikurrak, eta txapeldunek 350 euro txapelda zapia eta garaikurrak. Eta atzetik aurrerako ingo dugu, redoblea nahi baldin bazue zuen kontu. Gaurta Zumarragako 51. dantza solte txapelketan 3. Laura Bastida Edekain Uzkudun, Azpeitiarra. Saria ematera inguratu da Jose Ignacio Lizarraga, Naparra, Zumardiko ordezkaria. Eta bigarren saria jasoko dutenak Iker Belintxon eta Katerin Artola, Lezo eta Oiartzuarrak. Sariak Zumardiko elkarteko kide diren Jon Zaldua eta Gaizka Igartzaren eskutik jaso dituzte. Eta sari nagusia emateko prest daude, Zumardiko presidentea Josean Jarit eta Mikel Serrano Zumarrako alkatea, gaur txapel, zapi, garaikur eta dirusaririk handienaren irabazle, Maren Galvez eta Gorka Granado, Lezo eta Sopelakoak. Guri dagokigunean besterik ez, mila esker etorri izanagatik, ondo pasa Santi Xabelak eta bikote irabazlearen dantzarekin utziko zaituztegu. Maren Galvez eta Gorka Granado 51. Zumarragako dantza solteko txapelduna.